gaitzak lantzen dituena, horrein ikusten dagoena landu behar dien gaiak, justu haua, eta Euskalduna, berdintasunean oinarritutakoa, aniztasuna lantzen duena, hezkuntza maite dauena, eta mimatzen dauena. Ni kasualak ezitzakoan asko institutuak baditzen, egun esain bat izutetea segun eta ere, eta entzatak politika bat inda dela, zelabek esateko baitasunetik. Gauzak zailetan, borontate honakin, eta ikusitza gaitasunak eta baliabideak pertsonalak, humanuak dienak, diela altxorrak, eta hori gauza asko eta lekiela. Hori da ditetan dutela, eta hori da bila hori ikusten dutela pasate aintzindari bat. Pasate modernua, dakizena hori gizartia kohesionatzen, eta gizarte